Mikel, zer duzu? Aizea esan egia. Nor da gogoan daukazuna, nor da. Lo aurreko zure instanten jabe, nor da. Bihotzean daramazuna, nor da. Zure begietan gorderik, nor da. Nor da gogoan daukazuna, nor da. Australiko argi urrunak ez diraski zu ikusteko. Mendebaldeko haize leuna nahi nukenik zu ezagutzeko. Nor da gogoan daukazuna, nor da. Nola? Zer gertatzen da? Aizea, zurekin hitz egiten duan bakoitzean arraro ikusten zaitut. Eta gainera egun guztia Jake horrekin zaude. Ze? Jakek jeloskor jartzen zaitu. Mesedez, ez esan tontakeriarik. Jake eta ni lagunak besterik ez gara. Eta ni zugatik txora-txora eginda nago. Eta orduan zergatik somatzen zaitut hain arraro. Gertatzen dena da zura aurrean pozik eta alai agertu nahi dudala, baina... Eta ez zaude pozikan. Bai, baina... Karrik aztarpai, desolatuetan, aize altxatzen abenidetako, ostogabeko arbolen puntak, makurraraziz, txoritrak etxen gixara, udaberrilean molekuletan, ilargiraino airatzeko gogoazten, hasten baldi mazara. 2 minutu ero errimina. Larru lehortua horiak umilki bustitzen dizuenean, zauri zabalaren ziztak pixkat zabalduz. Etxera eta lagunei telefonatuko duzula, bietan zindagizunean, gero beldurak urutze fikaturik adinanik aratzen hasten baldin bazara. 2 minutu ero errimina. 2 minutu ero errimina. Etxea falta dut. Eta batez ere zu falta zaitut. Ei, venga, animatu, laizter egongo gara berriro elkarrekin. Laster, urtebete osoa falta da. Bueno, joan egin behar dut. Hitz egingo dugu. Maite zaitut. Baita nik zu ere.